Emakumeen eta nesken aurkako indarkeriak osasunean eta osasun txostenetan arrastoa uzten du. Indarkeria mota desberdinak daude, hala nola bikotearen biolentzia, sexu indarkeria edo ohorezko hilketak. Indarkeria horiek osasun fisikoan eta mentalean eragina dute baina maiz detektatzeko zailak dira. Adimen artifiziala eta hizkuntzaren prozesamendua erabiliz, osasun txosten elektronikoak analizatzen dira indarkeria zantzuen bila. Sailkapen atazak egiten dira, adibidez, indarkeria psikologiko mota sailkatuz, adibidez xantaia emozionala edo iraina humiliazioa adieraziz, edo pazientearen egoera sailkatuz, egilea edo biktima den, besteak beste. Osasun txostenetan, gaixotasunen nazioarteko sailkapeneko kodeak erabiltzen dira indarkeria identifikatzeko, esaterako helduen sexu abusua, abusu emozionala edo sexu esplotazioa adierazten dutenak. Adimen artifizialak aukera anitz eskaintzen ditu indarkeria detektatzeko eta analizatzeko, eta horrela, kasuak ahalik eta azkarren detektatu eta neurriak hartu ahal izateko.